Urrundik heldu naiz luze ibiliz. Timberlake Wertenbaker idazlea New Yorken sortu zen, baina 6 hilabete zituela Ziburura etorri zen bizitzera, eta han eman zituen bere lehen urteak. Nire burasoak nahi zuten hemen bizi, ez zuten nahi Amerikara berriro joan, kazetariak ziren eta lan egin zuten Parisen eta Londresen. Eta gero, aitak nahi zuen hemen geratu eta idazleak ziren, ez bakarrik kazetariak. Horregatik Ziburu arkitu zuten eta etxe bat alokatu zuten. Eta etxe hantan bazen emakume bat, Madame Sueur. Eta berak ez zuen atera nahi, horregatik berarekin bizi ziren, eta bera bihurtu zen bigarren ama niretzat. Nire bigarren ama eskualduna zen. Garai hontan Ziburu oso polita, oso berezia zen, arantzaileak ziren, eta amets bezalakoa bazen niretzat, nire oroitzapenak oso politak dira. Itxasoan niabarrak 10 urte zituen arte bizi izan zen bertan, naiz eta tartean 2 urtez Estatu Batuetara itzuli ziren. Geroztik nagusiki Erresuma Batua izan du bizileku, naiz eta beste herrialde batzuetan ere bizi izan den. Timberlake antzerkigile bezala eginda ezagun, baina gidoigintza eta itzulpegintzan ere aritu da. Segurazki gurasoengandik jaso zuen doaia, baina nire gurasoak ez zuten nahi idaztea bihurtu nahi. Eta diplomazia ikasnezan nahi zuten, baina ezin dut, diplomazia ez da nire, ez nahi oso diplomatoa. Horregatik, eta Grezian hasi nintzen, joan nintzen Greziara, eta urte bat pasatu nuen Grezian. 26-27 urte zituen garaian eta bertan egin zituen lagunekin antzerki talde batean sartu eta aktore modura aritu zen hasieran. Araina egin nuen aktorea nire lehen rola, baina gero interesatzen ninduen eta hasi nintzen bat-batean idazten. Gero antzoki txikia hartu genuen eta nire lehen antzeslanak egin genituen. Ordutik asko idatzi du, baina egonda nolabaiteko ari komun bat. Estatu Batuetako Washington Post egunkariak 80ko eta 90ko hamarkadetako antzerki politikoaren dekanoa zela idatzi zuen, eta ari horren hasiera Ziburun hasi zen, hau da, zer da isiltasuna. Asko marka ninduen, hau da, debekatuta zen eskuara hitz egitea, eskolan. Eta beti ulertzen nuen zer zen hizkuntza zabaltzea. Eta zerbait sentitu nuen, gero hori buruz asko idatzi nuen, isiltasuna zer den. Ezin duzu zure hizkuntza hitz egin eta zure nortasuna atera. Ez dut inoiz ahaztu sentimendu hori. Beti bazen nire buruan eta nire barnean zerbait horrela. Eta galderak batzuk, bezakit, emakumeari buruz, eta adibidez beste galdera bat, noraino iritsi daiteke jendea eskubidea lortzeko. Hori, hau da, esaten dugu terrorismoa, baina ez da, hau da, noraino ahal dugu joan, eta galdera oso garrantzitsua da niretzat. Da, justizia nola hartuko dugu, nola aukeratuko dugu justizia. Eta galdera horiei tiraka bere lanik ezagunena edo sarituena Our Country's Good izan da. Tony sarietan 6 izendapen jaso baitzituen, baina bere lanik kutxunena orain minan. Egia da asko plazer handia zen niretzat eskuaraz, zerbait eskuaraz egitea. Amets bat bezala zen. Eta gero, liburu oso polita da, gustora asko maite nuen liburu hori. Horregatik,
oso, ez da harrotasuna, baina egin dut eta zakit oso pozik, bai, posten naiz hori egiteaz. Non zaude minan. Minan liburua euskara ikasten ari zen garaian Amets Arzaiusen eskutik jaso zuen Saran. Duela 10 urte inguru ekin zion gure hizkuntza ikasteari lehenik Biarritzen, eta Arazkauko maizpide barnetegian ere egona da. Droga bat bezala da, euskara, kontuz. Niretzat placer handia ematen dit, ez dakit behar bada zerbait oso sakuna eta ez dakit ziburutik, ez dakit placer handia ematen dit. Eta uste dut hizkuntza baduela zerbait. Ez da magikoa, baina oso sakona, oso lezetik ateratzen da zerbait. Badiru zerbait alduzula ukitu edo historia bat. Eta historia oso interesgarria eta oso sakona eta oso zabala. Euskal Herritik aspaldi joan bazen ere lotura estua mantendu du eta duela 20 urtetik Saran igarotzen ditu bere uda sasoiak edo urtean hainbat hilabete, bertan alokatzen duen etxe batean. Naiz eta herria asko aldatu dela dion eta horrek aho zapore mingotsa sortzen dio. Hasieran oso eskualduna zen, dendetan denek hitz egin zuten euskara. Eta horregatik, hasieran pentsatu duen behar dut ikasi eta gero ez dut egin, baina zaila zen, beharrezkoa zen hitz egitea. Orain ez, orain dendetan inork ez du euskara hitz egin. Eta turismoa asko bada hemen, eta Airbnb asko. Eta aldatzen ari da, eta pena handia ematen dit. Eta nik nahi nuke hemen bizi, herri eskualduna zelako. Baina orain ez da berdin eta pena da, eta hizkuntza galtzen ari da. Ikusten ditugu frantsesak edo inglesak edo ez dakit, eta haientzat sara polita da, eta besterik ez. Ez da herri eskualduna, historia ez dute ikasi nahi, edo hizkuntza ez dute ikasi nahi, naiz eta askok hemen bizi diren, askok pentsatzen dute herria frantsesak da, baina ez da horrela, euskal herria hemen da. Eta, pena da, baina dena ez da galduta, askok hizkuntza sabatzen dute eta kastola oso ona da hemen eta jende asko joaten da orain. Horregatik borroka ez da galduta, baina ez da, kusiko dugu, zer gertatuko den. Alduzu